Eukaristia honetan hasten dugu urteko gai nagusia. Pasko hirugarrena. Jaunaren heriotzaren piztuera. Bazen urtean, astezako berezian izan zen eta urtekoa ere horrela izan da. Ohizkoa ziren, gauz batzuk ezin dugu egin. Baina ezin dizio edo fedetu lehian batekin bere fedearen inarezko hauzetan zelan. Ez dago gaitzek hemen daude hainbani ezker. Ostegun sartuz, Jesus bere ikasleekin dituzen bere azken afaria egiteko, elkargaitasuna oinarri harturik. Ordu amaitu, Jesus entzat eta ikasleetzat egoera arrazoa zela. Gaur, gu ere jaunaren lainoan hitzen gara, herriaren erdian kristautzen denuen elkarte gara eta gainera elkarte bizio, arrera horrekoa eta gara izatzailean izan nahi dugu. Berak, Kristoren gordoz egiten behitu proiektu bietan, bere inguruan hitzen garen batezean elkarte gara. Gaurko eguna, Eukaristiaren eguna, maitasunaren eguna eta elkartearen eguna. Eta honek, elkarren arteko zerbitzua eta maitasuna gogoratzen dizkigu. Hasi dezakegu bada ospakizun hau zutik abestuaz, Dios potez,
prestatzen dira garrotik prestatzen biztiaren goia hori da, beti behar bezala egia da, ez da oso eta gure Kristo bizitzan ez da, beti ere beharra bezalakoa izaten noski. Horregatik beti hasiera ematen digu Eukaristikoari, jaunari gure gutxiketen bekatu daukagena eskatuz.
haren maitasun ageri den afaria ospatzen agindu behar duzu gaur hemen. Egizu, misterioak gaur ospatzen, maitasunez eta bizigarriz bete gaitzen. Zure Señor Jesucristo, gure jaunaren bitartez, zuretik eta zirku saltarekin batean, jaitutaren bizitaira, izaldi. Amen. Israelak, Pasko afariaren berri emango ditu lehenengo irakurgaiak. Jesus Nolan, eta bere ikasleek urtero egin zuten afariunan, Pasko afari berri bihurtu zigun Jesus Nolan. Entzun dezagun. Irteera liburutik. Egun haietan, honela mintzatu zitzaien jauna Moisesi eta Aaroni Egipton. Hilabete hau izango duzue hilabete nagusia. Urte guztiko lehenengo. Esaiozue Israeldak elkartu osoa. Hil honen 10ean, bakoitzak abere xede bat hartuko du. Familia eta etxe bakoitzeko bada. Abere osoa jateko, familia aski ez bada, aldameneko bizilagunekin elkartuko da. Bakoitzak jan dezakeenaren arabera zenbat lagun behar den kontuan hartuko. Aberea akatsik gabea izango da. Ara, urtekoa, arkumen naiz antxuna. Hilaren 14 arte gordeko duzu. Eta egun horretan, iluna barnean, Israeldak elkartuko guztiek hilko dute. Gero, odola hartu eta jango duzuen etxeko atearen bizutenean, eta aterrekoa odoleztatuko dituzu. Gau horretan, zutan errea jango duzue agarrean. Legamia gabeko ogiz eta belar mingotzez lagundurik. Honela jango duzue. Gerria loturik. Honetakoak jantzirik. Eta makina eskuan. Abiatzeko presa. Presaka jango duzue. Jaunaren paskoa baita. Hau da, jaunaren igarotzea. Gau horretan, Egipto osoan zehar igaroko naiz. Eta egingo ditut Egiptoko lehen ume guztiak. Bai gizakienak eta bai abereenak. Eta neure epaiak emango diet Egiptoko jainkoek. Hala, ni jaunak. Odola izango duzue ezaugarri zuek zaudeten etxeetan. Odola ikustean, aurrera igarako naiz. Horrela, nik Egiptoarrak jotzean, izurriak ez dituzte zutxiko. Egun hau, gogoaingarri izango duzue, eta jai nagusiz ospatuko duzue jaunaren horretan. Jaun honen ospakizuna betiko lege izango duzue belaunez bera. Jaunak esan. Jainkoa eta lagunua baitatzen dugu, Jesusen erakutzen nagusi. Gure bizieko kaminen nahi dugula adieraziko dugu. Eskerronezko balizak, Kristoren otorean hartzen dugu, elkarreko Kristus.
korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, joanagandik hartu nuenik neure aldetik zuei eman dizuedan. Jesus jaunak saldu zuten gauean, ogia hartu eta esker honezko aurpeitza eginez, zatitu zuela eta esan. Hau nire gorputza da, zuentzat emana. Egizu hau nire orogarri. Afalondoan, gauza bera egin zuen kalizarekin, esanez. Kaliz hau itun berria da, nire odolaz sinatu da. Egizu hau, edaten duzuen bakoitzean nire orogarri. Beraz, ogi honetatik jaten eta kaliza honetatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren heriotza iragartzen duzue, ura etorriak. Jaunak esana. Matxuak, azken afarian bere ikasleei egin zien oinak handitzea, egintza ezaguratzea da. Elkarri zerbitzari izatea eta elkarri ikatzea da. Elkarri ziagotzeko baldintza. Ebangelizatuko, rezatuz, abestu dezagun elkarri, elkarri bete dezagun, zut baikatu dezagun, zutik dezagun. Pasko jaia gainean zen, Jesusek mundua utzi eta aitarana joateko ordua iritsi zitzaiola jakinik, munduan ziren beretarrak maite izanik, azkenean bete-betean maitatu zituen. Afaltzen ari ziren, ordurako beharruak sartuak zion buruan, Simon Iskarioten seme Judasi. Jesus salatzeko bat. Jesus aitak dena bere esku jarri zela, jainkoagandik etorria zela, eta jangoikoagan zijoala jakinik, jaiki zen maitik, erantzi zuen zuen gainikoa, eta eskuzapia harturik, gerrian bote zuen. Gero, ontzi baturez bete eta ikaslei oina garbitzen hasi zitzaien, eta berrian zuen eskuzatiaz lehortzen. Simon Pedron gana iritsi zenean, honela esan zion, jauna, zuk niri oina garbitu, Jesusek erantzun zion. Ni egiten ari naizena, zuk ez duzu orain ulertzen. Geroago ulertuko duzu. Pedro berriro, zuk ez didazu niri sekula honi garbituko. Jesusek erantzun. Garbitzen ez badut, ez duzu nirekin zer ikusirik izan. Simon Pedro esan zion, jauna, orduan
oinak ez ezik, baita eskuak eta burua ere. Jesusek erantzun zion. Garbitua hartu duenak ez du oinak, baizik garbitu behar. Erabat garbi baitago. Erabat garbi baitago, eta zuek garbi zaudete, baina ez dena. Izan ere, bazekien nor salduko zuen, horrengatik esan zuen, ez zaudete denok garbi. Oina garbitu zitzaizkienean, soingainengoak jantzi, berriro mailan eseri eta esan zien. Ulertzen alduzue egin dizuela. Zuek maisua eta jauna deitzen dira zuen, eta ongi deitu ere, halaxe naiz eta. Beraz, nik jauna eta maisua naizen honek, zuei oina garbitu badizkizue, zuek ere, elkarri oinak garbitu behar dizkiozue. Jarraibide eman dizue, zuek ere, nik zuek bezala joka dezazue. Jauna izana, inoiz ospatzekotan gaur, Ostegun Santuan ospatzen dugu Eukaristia, pozik eta eskerraz. Eukaristia inguruan ematen zaizkigun duen guzti zenbatean, erdiara josgarri, elkartea, jondadea, baizagonak. Egizue hau nire oroigarri, guretzat ez dago nindu bat, ez da inposaketa bat. Maitasunaren ospakizun da hona, xere Eukaristia. Baina horrela, azkemak hartu du, Juanen evangelioak, munduan ziren beretarrak beti maite izan zituenik, azkenean, betean maitatu zituen. Beraz, maitasunaren ospakizuna dugu. Jesusek egizue hau nire oroigarri esan zuenean, bere taldearekiko maitasuna eta kezka besterik ez zuen hori pentsatu behar. Zer ote zehoa, oso sonduna da bihotzean. Taldearekiko maitasuna esaten zen, baina kezka ere seguru baitz. Jesuseri kezka emango zion, bere taldea bakarrik eta sakabanatuta uztea. Berak bere inguruan bildu zuen taldea jainkoaren berrioaren lekuko izateko galtzea eta sakabanatzea desagertzea. Egizure hau nire oroigarri iraupenaren eta barne sendotasunaren lokarri eta euskari da. Eta pentsatzen dut, jaunak ere horixe nahiko zuela, Eukaristia oroigarria, jaunaren presentzia bera da, bera etorri arte. Entzun dugu baita ere, Pabloren erakutsietan, bera etorri arte. Ez gara euskaria horixe. Eukaristia elkartea osatzen du. Elkarte egiten ditu. Eukaristiak jaunen inguruan biltzen ditu,
Ederra, Eukaristia misteria bertan pentsatzen jarrita, ezta? Rutinatik ateratzen denean, monotoniatik, ritualismo hutsetik ateratzen denean, pentsatzen ditugunean, sakona da. Zenbat ondoren dituen Eukaristia. Orduan galdera batzuk sortzen dira, nire izan, sortzen ez. Jesusek, bere odoi galdera eman zienean, bere taldean munduan zeuden onenak zeudela pentsatu gotezu. Perfektoenak. Seguro ez, talde aula zeudela eta mugatua, ondo aski probatua zeudela. Eta gero ere, hori da, bere azken atarriko ondoren ere, hoxe bera probatu zuen, talde aula eta mugatua, laguntza handia beharko zutenak. Eta, gure garaian, azkenean, zer lotu da, Jesusen elkartu da, eta gure elkartu zer lotu da zezuri. Eukaristia, hain zuzen Jesus historikoa ekartzen ditu arabantzat taldearekin. Gure egunetan ere asko dira, Kristau asko dira, Kristau direla nintzen sentitzen dutenak eta esaten dutenak, Kristau direla, ez direla, horita ez dut esateko. Kristau direnak, aspaldien bere bizitzetik Eukaristia aztertu dutenak. Eukaristia behar ez dutenak, gauz guztitako denbora aurkitzen dutenak baino dut. Eta gainen, eskotan, arazoa, Eukaristia ospatzeko beran dagoela ere esaten dutenak. Hor dago arazoa da. Kristauak izan da dio. Kristau ez da. Bera jakin dago. Eta pandemia berari ontan badira, Kristau elkarte bizitza utzi dutenak. Erabat utzi dutenak. Bere buruak babesteko dela suposatzen da. Hori galdera da, baina ez aldala Eukaristia, Kristau trendeari, bere zaitasunetan, bere ezinetan, sendotasuna emateko. Zain da horretako, ez antzun joan agortarako pentsatu, benturak usatzen, eusteko federa, eusteko beraik egun harremanari, eusteko beraik lantzen egiteko da. Eukaristia gabe, hori zer ikusiko dezuten, nik bezalaxe uste dut. Eukaristia gabe, zaten dut, Kristau da esaten dut. Eukaristia gabe fedea epeltzen da. Elkartea ahuldu egiten da. Eta berri orientazioak horritu egiten dira. Jaunari zuen guztatuko da euskal izaten, jaunara bizken bidea. Gure bidea, gure zen bidea, gure bidea, zanek dituko eta gure bera bizken bidea. Zesan du. Berari, garazi hau eskatu dugu bintzen. Eukaristia maitatzea, bera gutzitzen doi garrio maitatzea. Zaintzea, hori esan egin
lantzen da, eta elkarte galduetan da. Beraz, munduko esabatela duestu, beharrezkoa. Euskal izango da, izango dugu Eukaristinton agoitz. Euskal bezala, suertea dugu, elkarte bizi bat izaten saiatzen da. Asko, gauza ez da asko gutxi izatea, izango zen. Kontabilidade hori ez du egin jaunadaki, baina bai, eranak hori izan. Hoxe, grazi hori bai, eskatu behar da, jaunadaki. Zutik jarrerik, egin dezagun, hasi egin aitor.
ari garen alde eta aspaldiko kristau elkartearen alde. Gure maitasuna eta solidaritza gaur egungo jende askore zauriak zaintzen jarriko dena izan dadin. Eta barruko talde guztien arteko zuen elkartasuna estu hau izan dadin. Ez galde zaio faltari. This
Gu zurekin bat, egiten gaituen oparia izan berik jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamendu. Mundu honetako ibilaldian sinismenez eta maitasunez bete ezazu zure Eliza. Zure zerbitari Francisco, gure aita salutua, Jose Ignacio gure gotzarria, beste hartzak eta paiz guztiak eta zure duzun herri oso entzun bihotzonez. Zure aurrera behin duzun familia honen okoitzan. Aita guztizona, ekarri zure gana. Mundu zabalean banatu behin dabiltzan zure zete alabak. Hildako gure zenideak bereziki apaizik honetan, azkoikin diren apaizuzkin arte, gogorak hartzen. Zurekin adizkidetzen joan diren guztiak aritzazu bihotzunez zeure zerua. Guk ere sinisten dugu, zure aintzak zerion bete izango gura betiko, haiekin batean Jesucristoko jaunen bitartez, beronen eskuz, ematen dizkiozu lazo guztiak buruari.
biharko berezizunean onartzeko. Sagrarioak beti Jesusen presentzia adierazten du eta Eukaristiarekin lotua dago. Eta horregatik diogu Sagrarioari begirune handia. Gaur bezala, begirune handiz gordeko dugu jauna, beti horrego horretzen.
Horrek